Azken konposatu bitarrak gatz bitarrak dira. Hemen bi aukera dagoz. Metal bat gehi ez metal bat edo bi ez metal. Aurten lehengoak, besterik ez dugu ikusiko. Gogoratu metalen oksidazio zenbakiak beti positiboak dirala, eta orduen ez metalek euren oksidazio zenbaki negatiboa erabiliko dabe. Hau dala eta formula idaztean betiko ordena jarraituko dugu. Lehengo eta behin idatziko dugu metalaren simboloa eta ondoan ez metalarena. Hasiko gara. NaCl izango da lehenengo adibidea. Sistematikoan irakurri egiten dugu. Sodio eta ez metalari uro atxizkia gehitu behar dotzagu. Kloruroa. Estoken metalaren izenatik hasiko gara. Sodio. Eta jakin behar dugu sodioak daukan oksidazio zenbakia. Plus bat da eta bakarrik dauka plus bat, orduen erromatar zenbakietan ez dugu adierazi behar. Orain, ez metalaren izena gehi uro atxizkia. Kloruroa. Urrengo gatz bitarra nikel 3 bromuroa. Formula idatziko dugu. Metala nikela. Ni. Ez metala bromoa. Br. Nikelaren oksidazio zenbakia bromoaren alboan idatziko dugu. Badakigu 3 dala, estok izenean holan agertzen dalako. Bromoak bere oksidazio zenbaki negatiboa erabiltzen dau gatz bitarrak egiteko. -1 danez, nikelaren alboan ez dugu ezer idatziko. Sistematikoan formula irakurriko dugu. Nikel 3 eta gogoratu ez metalari uro atxizkia gehitu behar dotzagula. Nikel 3 bromuroa. Azken adibidea burdin sulfuroa. Formula idatziko dugu. Burdin Fe eta sulfuroa sufretik dator. S. Kasu honetan formulak ez dauka zenbakirik izen sistematikoan ez diralako agertzen. Estok egiteko burdinaren oksidazio zenbakiak zeintzuk diran jakin behar dugu. +2 eta +3. Sufreak gatz bitarrak egiteko bere oksidazio zenbaki negatiboa erabiltzen dau, -2. Kasu honetan, FeS bada, badakigu simplifikatuta dagozala oksidazio zenbakiak. Jatorria zan Fe2, S2, bile simplifikatu ondoren FeS geratzen da. Estok orduan burdinaren oksidazio zenbakia erromatar zenbakiak erabiliz adierazi behar dugu, 2, eta gero ez metala gehi uro atxizkia, sulfuroa.